Kaixo umiak. Aupa. Bueno, azkenengo eguna deu. Behintzat, azkenengo grabaketaz. Ostegunean, esan genuen bezala, harritoketara jongo gea, urtero bezala, azken agurra ematea eta eskerrak ematea, haze urtia euki deuna. Aurten bai dakaula gauzak esateko, harritoketako ama Virginian. Bueno, hoxe, azkenengo lehengo hastian piperrin gendun, eta guai, ingo deu? Doble. Bikoitza ingo deu. Así que, hasiko gea, Ainoa, jungo gea, azkenengo katekesia. Ama, maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Vale, orduan hasiko gea, beti bezala. Aitaren, ya no lo dazkan, kandela hauek, madre mia. Aitaren, semearen, eta Espiritu Santuaren, aste hau Espiritu Santuan adeu. Pentekostez pasada, eta guain, hasiko gehaia, beti bezala, Aitaren semearen, Espiritu Santuan izenean. Amen. Gogoratze zeate, lehengo aurreko hastian, zerri buruz egon ginean hitz egiten, San Pablo, apostoluai buruz, eta gaur, hitz egingo deu, apostoluak zer dian. Apostoluak gea, garrantzitsuenak, Pedrokin hasi izan, baina apostolu asko egon dia bidian, eta gaur egun oso eleizan oso garrantzia handia dutenak, dia Aita Santua, apaisak, gotzaiak, horiek dia apostolu nagusiak, zebehaiek bizitza guztia eskaintzen diote jainkoari. Eta berri ona zabaltzen dute. Eta berri ona zabaltzen dute. Ze apostolua izatea zer da? Jainkoaren hitza zabaltzea. Eta apostolua edozen gea, zuek umiak apostoluak zeate. Gukatekistak ere bai, gurasuak ere bai. Jesusen hitza zabaltzen duen guztia apostolua da. Bale? Orduan, lehengoan esan genduen bezala, San Pablo izan zen, horietako apostolu bat. Eta etzan apostolu geldila, asko moitzezan. Orduan, idatzitezun, zeleko askotan egotezan, orduan, gutun asko idazte zitun, Efesotarre, Kolosotarre, Korintotarre, eta gaur, gutun horietako bat, hemen ikusten da, San Pablo, gutun horiek idazten, eta gutun horietako bat aipatuko deu, ze oso gauza garrantzitsuak esan zizkigun. Karitatearen bidea erakutsi zigun. Ainoa, jarri zazu karitatearen bidea. Eta ze bide izango da hori? Zerurako bide hortan maitasunai buruz hitz egiten digu. Hain beharrezkoa dugun maitasun horretaz. Eta balio batzoi buruz. Baina hori guztia, ze hemen azautzen zaigu, jarriko dugu ondo, hemen ja San Pablo ere badakau, hemen azautzen zaigu, jangoiko doaien artetik, beraien hoberena atera nahi dugu, beste bide guztien gainetik bidea erakutsiko dizuet.
Ze bide da hori? Lehen esan deuna, karitateko bidea. Orduan, prestatuko gea Ainoa jakiteko? Minean pixkat, baten ditu berdiu. Badakizute zein falta denen, gure artean, zein falta zaigunen. Marije, etorri honea. Marije, torri altzaku ba. Torri. Marije! Gure ikasleak zurekin bukatu nahi dute eta ikasturtia. Torri gure artea. Jarri, zeaken. Ainoaki. Vale, orduan, hasiko gea beti bezala eta prestatuko gea, irakurtzeko, irakurgaiakin, Jesusen hitzakin, piztuko deu kandela, Jesus gure artean daola sentitzeko, eta esan deun bezala gaur, karidadeko bide hori. Ezautuko deu, ze maitasunik gabe, ez gea ezer. Bale? Prestatu eskuak, prestatu bihotza, Jaunaren hitza entzun dezadan. Prestatu eskuak, prestatu bihotzak, Jaunaren hitza entzun dezadan. Naiz eta gizakiek eta aingeruen hizkuntzez hitz egin, maitasunik ez badut, brontze soinulari eta eskila tintilari besterik ez naiz. Naiz eta profesi doaina izan, naiz eta misterio guztiak eta munduko jakintza guztiak ezagutu, eta mendiak lekuz aldatzeko adinako sinesmena izan, maitasunik ez badut ez naiz ezer. Dudan guztia behartzuen artean banatu eta neure gorputza erretzeraino emanik ere, maitasunik ez badut ez naiz ezer. Maitasuna eraman honekoa eta bihozbera da. Ez du bekaizkeriarik, ez handi usterik, ez arropuskeriarik. Ez da lotsagabea, ez berekoia, ez haserrekorra. Kaltea ez du gogoan hartzen. Konfiantza. Ez da bidegaberkeriaz posten, baizik eta egian posten da. Maitasunak dena barkatzen du, dena sinesten, dena itxaroten, dena ongi eramaten. Maitasuna ez da behin ere itzaltzen. Profesi doaina desagertu egingo da. Isketa arrotzez mintzatzea amaituko. Azkena, zerbitzua. Atalak asko gorputza. Ez bukau da. Bai, ondo. 12. Gorputzak bai izan arren, atal asko ditu. Baina atal guztiek asko izan arren, gorputz bat osatzen dute.
Gauza bera gertatzen da Kristorekin ere. Vale. Ikusi ditugu, bide hortako berditugun atal guztiak, balio guztiak. Bide horiek, balio hauekin, bide hori hobeto egiten lagunduko digu. Lurrean, sinismena, itxaropena eta maitasuna berditugu. Sinesmena, lurrean egiten dugun bizitza, hortan sinisten dugu. Itxaropena, zeruko bizitzan izango dugun bizitza horrekin behar dugu baita ere. Eta maitasuna ere behar dugu, balio guzti hauekin maitasun hori lortuko dugu. Zeruako bidean, zeruan zer gertatuko zaigu? Maitasuna ez zaigu faltako. Ze jangoikoa han izango dugu eta gure aldamenean sentitu eta eukiko dugu. Eta sinesmena eta itxaropena ez ditugu beharko, ze dena ikusiko dugu. Zegu bide hontan, lurrean, gauza asko, beti goian gauza batzuk ez ditugu ikusten. Eta horreatikan berditugu sinesmena eta itxaropena. Baina zeruan ez ditugu beharko. Balioiek ze iritsiko da momentu hori eta dena ikusteko unea izango da. Orduan hoxe da gaurkoa, zeruko bide hortako balioak. Gogoratezeate Moisesek nola 10 aginduak eman zizkigun? Gogoratu, karitateko bidean 10 balio hauekin. Eta 3 balio horiek, sinismena, itxaropena eta maitasuna. 3 horiek gurekin biziko dira. Bale, orduan otoitza egingo deu? Venga, ba. Maitasunena, Karitateari gorazarrea. Maitasuna jasankorra da. Maitasuna adeitsua da. Maitasunak ez du enbidiarik. Maitasunak ez du handinairik, ez da arropusten. Ez da lotzagabea. Ez da egoista ere. Ez da azerretzen. Gaizkiaren kontuak ez ditu zenbatzen. Injustiziarekin ez da posten. Egiarekin gozatzen baizik. Dena barkatzen du. Dena sinisten du. Dena itxaroten du. Dena gainditzen du. Eta orain Mariari abestuko diogu, aingeru batek Mariari. Aingeru batek Mariari, dio graziaz betea, jangoikoaren semeari, emango diozu sortzea. Goizarratz eta eguerditan, ama goresten zaitugu, aingeruaren hitzak berak, guk ere esaten ditugu. Jangoikoaren nahi santua, nigan dadila eginan, izan adin bai bere ama, baina geldituz virgina. Goizarratz eta eguerditan, ama goresten zaitugu, aingeru
Jainkoaren seme maitea, gizatasunez da jazten, oiotasun egiazkoa, jauna gurekin egoten. Goizarratz eta eguarditan, ama goresten zaitugu, aingeruaren hitzak berak, guk ere esaten ditugu. Kaixo umiak, hementxe gaudez, azkenengo astia grabaketakin, eta hurrengo astian. Ostegun honetan joango gea harritokitara, eta listo, oporrak. Ja. Así que, fin bukatzen dugunen albuna, eta listo. Geo oporretan, nahi dezutenian zeatu, pixkat irakurri edo pixkat gogorarazi, hor dukazute eskura. Gai guztiak, eman ditugun gaiz guztiak. Orduan gaur, tokatzen da, emango ditugu 34. gaia, oraintxe esplikatu dutena Lupe eta Marijen artean, baina baita ere emango dugu 35. gaia. Eta orduan bilak tatxatzen jun, eta listo, bukatzen dugu albuna. Orduan, hemen ere, jungo geha apuntatzen 34 eta 35. gaia, ja tope dago, albuna. Hemen ere, 34 eta 35. gaia jungo geha apuntatzen, eta hemen abestien izena jarri behar ditugu. 34. gaiakoa da, ikusten dezuten bezala, aingeru batek Mariari, eta 35. gaia Agur Jesusen ama. Eta geho, emango ditugu, beti bezala, aste hontako fitxak. Diala hauek. Eta orduan, hemen dator laburpentxo bat, Lupek eta Marijek hitzein dutenaz, hemen dator Otoitza eta bestia, zuek eukitzeko eta behaiekin batea otoitz egiteko eta besteko, eta gero gogoratu hitzak betetzeko eta azkenengo ekintza. Eta orduan zer egingo dugu? Begira, Maitasuranen gorazarrean egin behar dugu karitatearen bidea. Orduan, bide hori ondo egiteko edo bihotz zea bat eukitzeko, balio handiko bihotza eukitzeko, datozte, begira, aurrenengoa izango litzake, humiltasuna. Eta jun behar dugu, peatzen. Emango dizugu bakoitzai kartulina gorri bat, eta geho, balioak datozen hoja bat, eta ez diena pixkorrak, danak pixkorrak zazte, baina batzoi etzea ondo ertentzen, orduan molde bat jarri dizuet, danak berdinak iteko. Ze danak berdinak izan behar duten. Orduan, artista dana bihotzak iten, bea bakarrik itia. Baina bestela, molde hori moztu eta geho kalkatu. Eta orduan lortuko ditugu 11 bihotz. Eta jun behar dugu, bat bestiakin itxasten. Hau gogoratzen dezuten nola egin genunen gurutzia, 3 gurutzekin gurutze bat egiten genula, berdina da. Juten gea, alde bakoitza bestiakin peatzen. Orduan, batian geldituko litzake karitatea, bestian humiltasuna, bestia izango litzake unginaia, baita ere peatzen jongo behala,
kola pixkatekin. Ongo gea. Bihotz handi bat iten, 11 bihotz txikikin. Urrengoa izango litzake, barkamena. Baita ere, pegatuko dugu. Badakizute, danai barkatu bertzaiola. Baita ere, daukagu egia. Eta normalian, gezurrak esaten dituna, ez da pertsona ona, edo balore honeko pertsona. Orduan, egiak jun behar da esaten. Baita ere, eskuzabaltasuna. Espaldin badaukagu ezer, ez dugu emango ezer, baina bi baldin baduzkagu, bat ematea gaitikan ere, ez zaigu pasako ezer. Orduan, dukaun hainea, emanin behar da. Ez dukan nahi. Baita ere, konfiantza. Konfiantza ere beharrezkoa da, pertsonen gane ukitzia. Gero baita ere daukagu, justizia. Tapeatzen dugu. Urrengoa izango litzake, pazientzia. Mundu hontan, batzutan, amatxok eta itatxok pixka nerviosa jartzen geha, baina pazientzia pixka gehiagin, hobeto hartongo liake gauzak. Baina batzutan ezin da. Beste bada, pakea. Beti liskarrian da, beti bronkaka baldin gaudez, ez dihoa ez dara gure bihotza ondo. Orduan, pake pixkat behar dugu. Eta azkena izango litzake, zerbitzua. Beti egon behar dugu zerbitzura. Eskolan esaten digutenian intzazu den lan bat, edo beste eretako lan batzuk. Eta orduan, aurrenengua, azkenenguakin peatzen dugu, pixkat igual kola fuertegua manezkeo. Eta galdetuko litzaiguke. Wow! Bihotza handi Ze bat. polita! Joe, hori dana betetzen zenbat landakau, Urtiakin edo pixka juten geha. Balioakin, zema balio, hori danak Batzutan ondo alde batetik betetzeko. faiatzen dugu, eta bestetikan irabaziten dugu, baina bueno. Parekatu behintzat, Hori da. saiatu behar du bideo hori, a ber. Aldanen balio gehienakin betetzen. A ber, letrak, nola ikustean. Hala! Eta azkenengo ekintza izango litzake, beste kartulina hauetakoa. Nola badakiunen asko gustatu zaizuela kreduen kartulina, pentsatu dugu beste bat egitea. Eta zerrekin, amarginak izan dituen momenturik garrantzitsuenakin. Eta aurrenengo aldian, guan desberdin egin dugu. Egin dugu hiru zatitan banatu kartulina, eta aurrenengo zatian jarri dugu agerkundea. Eta dator, otoitz batekin. Aingeru zaindariari. Aingeru zaindariaren otoitzaken. Bigarrengo jarri dugu igokundea. Eta dator, salbiakin. Eta barruan, tantatxetxan, jarri ditugu gure amabargen guztiak. Zer derrak, jangoeko maitia. Hemen eskerreta jarri dugu Arantzazuko amabargina, datorrela bere kantakin. Erdian jarri dugu guri gauzak ondo ertentzen nahi zaizkiulako laguntzen nahi zaigun amabargina, gure gelako amabargina, agur mariakin, eta eskubita harritokietako amabargina, harritokietako kantarekin. Eta listo, honekin bai bukatzen dugula.
ikasturtea, Lupe. Bai, erritokieta igoko gea. Ostegunian, gure amai eskerrak ematea, lagundu diulako eta danok ondo gabelako. Eta honekin bukatzen dugu, Eta oporreta.